gure hezkuntza sistemak geldialdian daudela inork gutxi ukatzen du gaur egun, eta sakoneko eraldaketa bat behar dutela agerikoa da azken urteetan egondako hezkuntza politikek galbaera eraman dutelako gure hezkuntza eredu hau, dugun hezkuntza eredu hau. Hori dela eta Euskal Herria Bilduk irailean proposamen konkretu bat jarri genuen mahai gainean, eta hilabete guzti hauetan bilkideekin, hainbat eragilerekin eta hainbat aditurekin proposamen hori kontrastatzen ibili gara. Berreztu egiten dugu, eman diogun bigarren berridazketa honetan, gure helburu estrategikoa Euskal hezkuntza sistema publiko burujabea dela, baina kontziente gara ere hori gaurdanik eraiki beharreko sistema badela, eta beraz gaurdanik abiarazi behar dugula prozesu guzti hori. Hori dela eta hiru estadio edo hiru urrats planteatzen ditugu, amesten dugun hezkuntza sistema hori lortzeko bidean. Lehenengo estadioa oso lotuta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ireki berri den hezkuntza hitzarmena lortzeko prozesu horri lotuta, izango litzateke trantsiziorako proposamen konkretu eta zehatz bat. Eta horri deitu diogu Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa. Non zerbitzu hori, hezkuntza zerbitzu hori, osatuko luketen ikastetxeek bete behar konkretu batzuk, eskubide eta bete behar konkretu batzuk bete beharko lituzketen zerbitzu berri horren parte izateko. Proposatzen dugu lehenengo urratsa, lehenengo jauzia bertan ematea. Behin zerbitzu hori definituta, ondo definituta eta ondo tasatuta dagoela, bigarren estadio batera pasatuko ginateke, non hezkuntza zerbitzu hori juridikoki ere babestua egongo litzatekeen, eta beraz proposatzen duguna da Euskal hezkuntza sistema publiko bateratu bat sortzea. Non adibidez ikastetxe horien zerbitzu publikoa osatzen duten ikastetxe horien titularitateek bat egingo luketen, eta konfluentzia baten bidez titularitatea partekatuko litzateken sistema berri hori osatuz epe ertaineko helburu gisa. Eta ondoren, sistema horrek urratsak aurrera ematen dituen enean, burujabetza estadio baten edo Euskal Estatu baterantz gerturatzen ari garen hortan gure helburu estrategikoa berdefinitu dugu, hobeto esan da, eta hori izango litzateke lehen aipatu duan bezala Euskal Hezkuntza Sistema Publiko burujabea. Sistema horrek titularitate bakarra izango luke, titularitate hori publikoa izango litzateke, eta udal eskumenetan egongo litzateke arautua hezkuntza. Beraz, sistema dezentralizatu baterantzko bidean emango genituzkeen urratsak behin burujabetza estadio horretara helduta. Beraz, sakoneko eraldaketa behar duela gure sistemak berretsi dugu, gaurdanik abiarazi behar den prozesu bat planteatu dugu, trantsizio bidea planteatu dugu, eta hori aipatutako hiru urrats horietan gauzatuko litzateke irudikatzen dugun eta adostu dugun Euskal Hezkuntza Sistema Publiko burujabe horren norabidean. Egungo ereduak ezberdintasunak areagotzen dituela ulertzen dugu, hain justu ere goitik beherakoa eta burokratizatua den heinean, eta zentzu horretan gobernantza eredu berri baten aldeko apustua egin nahiko genuke, hain justu ere hezkuntza komunitatea bere osotasunean eta udala barne harreman gertukoago edo zuzenagoak izanaz hezkuntzan. Izan ere, ulertzen dugu herria bera badela hezkuntzarako eduki, testu inguru eta eragile bere horretan, eta zentzu horretan albidetzen digula horrek justizia sozialean sakontzen. Hain justu ere, behar haundiena duten horiei baliabide gehiago albidetuz. Finean, herri ezitzaile baten aldeko apustua egitea zitz egiten ariko gineke, zeinetan hezkuntza formala ez formalak eta udalak elkarlanean jardungo luketen tokiko ekosistemak sortuz. Egungo hizkuntza eredu sistemak ez digu balio ikasle guztiak euskalduntzeko, bereak egin du. Bazter utzi beharko genuke egoera soziolinguistiko okerragoan dauden ikasleei euskara gutxiago eskaintzearen praktika hori, besteak beste segregazioan sakontzen dugulako. Murgiltze eta mantentze sisteman oinarritutako eredu ikasteredu orokorra proposatu dugu, epe batean malgua izan beharko du eta tokian tokiko hizkuntz aukera eta eragozpenak
jasotzeko ikastetxeko hizkuntza proiektua planteatzen dugu tresna gisa. Beti ere, euskera gutxi duenari, euskera gehiago printzipioa iparrorratz dugularik. Euskal hezkuntza sistemek segregazioa eragiten dute. Segregazioa arazo konplexu eta gatazkatsua da. Aurpegi anizduna duena, genero, arraza, erlijioa, baina horien artean nabarmentzen direnak maila sozioekonomikoa eta jatorria dira. Segregazioa edozein gizarteren kohesioa ahultzen du. Arazo larria da eta horri aurreiteko EH Bilduk 84 neurri zuzentzailea proposatzeaz gain 85. bat ere plazaratu du. Ta zera da. Segregazioen aurka herri akordio sendo bat lortzea. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionean, Eusko Legebiltzarrean aukera leiho bat ireki zaigu, hezkuntza hitzarmen bat lortzeko ponentzia bat martxan jarri genuen, eta bertatik hainbat iritzi, hainbat aditu pasatu dira, euskal hezkuntza sistema osatzen duten eragile gehientsuak pasatu dira, 100 eragiletik baino gehiago pasatu dira, eta bertan ikasitakoa eta baita ponentzia horrekin Kataluniara egin dugun bidai batetik ikasitakoa kontutan hartuta, abagune egokian gaudela iruditzen zaigu hezkuntza hitzarmen bat erdiesteko. Euskal Herria Bildutik kaleratu berri dugun proposamen honen norabidean egingo ditugu hezkuntza hitzarmen hori lortzeko gure ekarpenak, eta iruditzen zaigu aukera errealak eta abagune politiko nahikoa zoru badagola hezkuntza hitzarmen hori Euskal Herria Bilduk markatzen duen parametroetan erdiesteko, eta bueno, horretan dedikatuko dugu guk datozen asteetan gure indarra. Proposamen estrategiko honek Nafarroan itzulpena behar du, hemengo realitatetik eta hemengo baldintzetatik abiatuta. Ez genuen uste ikasturte honetan eztabaida hau zabalduko zenik hemen, baina egia da Nafarroko Eskola Kontseilua hasi dela bidea egiten. Ez dugu uste Hezkuntza Departamentuak eta Nafar Gobernuak oro har anbizio handirik daukan prozesu honek eskatuko lukeen sakontasun maila emateko eta benetako jauzti kualitatiboak emateko, baina EH Bilduk aukera hau baliatuko du eta ikasturte amaiera bitartean proposamena egokitzen eta proposamena lantzen arituko gara.